Ondo? Hirugarren mailan. Umeak lan egin behar dute edo umeak ikasi eta disfrutatu egin behar dute? Zizan du? Hauzolatzen? Zeren hauzolatzen? Oiartzungo hauzolatzen eta ze urtetan banan duten? Zer izenekin hartu zuen? Villanueva de Oarzo izenarekin. Erantzun dizu? Gustatu zaizue? Zerbait ikasi duzue? Zerbait ikasi duzue? Oso ondo, posten naiz. Hurrengoan, zuek egin behar duzu aurkezpena guri.